Harreman ikusgarria estinatu dute atzo Senpereko Larreko gelan. Kiribil konpainaren laguntzarekin desgaitasunak dituzten pertsonak oholtza gainera igo eta barnean daramaten artistaren arima askatu dute. Gehienetan alaik ere kondatu nahi dute eien bizipena, jatzarpena, sufritzen dute hainitz, kondatzen digute, kasik eien egunerokotasunean baituzte zailtasunak. Gizartearen begirada, ohar biziki bortitzak eta gaur egun oino bizitzen dituzte sekulakoak. Hain zuzen jazarpenaren hilotik begirada hori dutenei zer esan? Zaila da, zenta suposatzen dut beldurak direla, ez berdintasunaren beldura batek kondatu digu, Ibon ikusten duzu bere bisaian, emazte misinsoa dela, eramaten du. Eta ibilki da deambulateur batekin. Ibilki zen Baionako bestetan udauntan eta gizon bat gaztea, 32 urtekoa edo, urbildu zaio, ganez, Anderea, berzinuke zure etxean egon nire umeak beldurtzen dituzu. Eta emazteari zen umeak sartzen kotxean. Zer egan horako bati? Ez dakit zer ikusten du ezberdintasun bat, baina ikusten da bere baitan ez dela bat gaiztua emazte hau, beraz zer da ez baitzira berdina norman, ez balin bazira norman, baztertu berzaitugu du beldur izan behar dut, zer egan olakoa ez dakit, bihotza ideki, sustut kondutan hartu zuri ere gertatzen alzaizula, eta badira batzuk hola ziren duela 2 urte gu bezala ziren, eta batean uzkairi zaie bizia. Harreman antzezlanean desgaitasunak alde batera utzi eta oholtza gainean denak dira berdinak, denek indarpera transmititzen dute. Ez dituzu gehiago elbarrituak ikusten, edo ikusten dituzu artistak, eta artistak kuraia handikoak. Naiz eta ezin ongi ibili eta sutitzen dira eta heldu dira alduten bezala eta eskaintzen dute publikoari zerbait eta horrek du indar ikaragarria. Proiektu honek zuzendariari zer ekarri dion galdegitean? Dena, ez da noski ez da beti errez, baina emaiten dizute hainitz. Eta arribatzen zirela eta ilegarat, ikusten dituzu fisikoki, batzuk ageri zaie pixkat, etxiak eta suriak, eta bukaeran fisikoki ikusten diezu, zuzenduta eta irriarekin joaiten, jada horrek betetzen zaitu hori zera, bakitzen dako lan egiten dutan. Eta bigarren gauza da eien indarra. Noski, sekulako arazoak dituzte, baina badute indar bat eta energia bat, eta batzutan dantzan ari zira batekin, eta konektatzen zira, eta ikusten duzu, emaiten dizula, eien indarra da, holtzara tupatzen direnean, filtrorik gabe dira, beraz, pres dira eta dena ematen dute eta hortan dizute indarra ematen. Beraz, hainitz, kurai hainitz emaiten dizute, biziari aurre egiteko, zenta kurai ez beteak dira.